Bueno, ni hemeko Lezamako jente gehienak bertoko ezagutzen neuri eta ni Fernando Olabarrietan naz. Hemen atzean dauen, atzean Norberatxoa dauen baserri batean jaioa, 1957an. Orduan txikiterik ezagutu dut Mikel, horreitik gauz hemen Mikel Zaratele Jarragaren enparatzan, eta Mikelen gaineko hainbat kontakizun eta hainbat gauza esateko dekot, esan duten moduan txikiterik ezagutu dut. Bera Mikel hemen ez jaio, bai bertan, bere familia bertan bizi izandakoa, eta ni Orbean, errota baten, eta errotan egoan handafarea esaten gendun, horrelako ur putzu antzeko bat, ara etorten zan batzutan Mikel uden, uerre egitera. Orduen, ni txikitan ikusi dut Mikel uerre egiten gurean. Baize orduan hemen taberna bakarra hoin bi dauzen moduan, katetxe bi, taberna bi, bata Mikel familian etxea izan zen horretan, eta beste hau, orain barrestatuta dau, baina lehen taberna zar bat egoan, eta taberna horren ondoan, oin ikusten da non, bolatokie. Eta Mikel bera askotan ikusten gendun tabernan, askotan edo bere denbora librean, bai kartatan, kuadriletxuegaz, eta bai batezbe domeka egurdietan eta longoetan bolo jokoan. Askotan ikusi dugu Mikel hor irabazi gurean eta bere indar eta umore egon horregaz. Taberna honetara, inoz, karteruak itxiten ebazan etxeko kartak hartzera, eta Mikel bertan txikito bat hartzen edo zeuzetan, eta beti eukan danontzako, eta ni orduen ezaguna nintzenez, eta bertoko auzokoa beti berba politbet edo ezakera graziosoren bat esateko. Hemen ikusten zanean Mikel jakinezean inok ezekian abade zen ipez, ze orduan abadeak euren janskera gaitik eta izakera gaitik badakizu, mundu guztia ekian abade zala pertsonari, baina Mikel zan beste eusokide baten modukoa, zentzilue, eta hemen egoten zan barriketan, berba serioak eta gai importanteak eztabaidu behar zirenean, eta bai kartatan edo bola jokoan beti herri mailan eta herriko jenteagaz itxerezko hartu eman zuzena eta jatorra mantendu. Ni ezin nintzen, orduan 3 urtegaz, 3 urte inbarik joan nintzen eskolara. Etxean Navarra Basko ginen, eta amak eta aitak beharren etxean, eta zenbat eta lehen hau bialdu eskolara denbora. Orduan, hemen beratxo dagoen orduen auzoko eskola horretan hasi nintzen, eta 9 urtera arte edo. Orduan, hortik, lehenengo urtea, batxilerreko lehenengo urtea, Derioko institutuan egin joan. Baina ordurako nik, arrazoi asko gaitik, eta gure neban abade izan, maisu eta abade izan. Eta bai herriko abadea orduan, bietariko bat, Jose Manuel Bizkarguenaga, eta gero hasi ziren etorten fraile batzuk, alemanak eta pasiotarra ni ara edo seminariera dokumentura eroan gurean, Eta, azkenean bigarren kurtsoan, hemeko Lezamako abadea konbentzituta, seminarioan nintzen abade izeteko edo. Gero, handik Lasterrera abade izeteko gure hori kendu jatan, baina han jarraitu neben batxillerra amaitu arteko arte. Eta hor, ez dut nik Mikel beste maila baten, irakasle moduan. Irakasle bezala, orduen bere lehenengotariko liburu bat argitaratuta, Bizkaiko euskal idazleak eta euskaltzaina ordurako, batuaren zer horretan sartuta egoan, eta oso, nik esango nuke, irakasle oso jakintzua eta serioa. Batzutan, igual, gure sasoirako igual serio egia. Orduen emate eban oso ondo konpontzen zala txikiekaz,
baina guretzat zan guri emote euskun unibertsitate mailako, euskera maila bat, eta batzutan gogorra egiten jakun jarraitutea ze, berak ordurako bere maila oso handia zan, ez da? Baina, hartu mona beti izan ziren bai klase barruan, zein klasetik kanpo oso, zena esango dut, beti bromatan eta beti errespetuz, baina asko estimatzen genuen. Hau izango zen, ni 5. mailan nagoela, orduan, ni frantses maila nahiko altua neukan, ze irakasleari esker, Antoni Etxebarriari esker, hasi nintzen zelan esaten da, elkartruke internazionala edo lantzen, eta hango Frantziako neska bategaz hartu monatan kartaz, eta maila polita hartu nuen, eta erabaki gendun Bilboko hizkuntza ofizialean libre moduan, frantseseko titulua ataratea edo orduan. Eta ni joaten nintzen, arrastietan astean biten, seminarioko baimenagaz eta nire etxean jakinda, frantseseko klaseetara. Eta Mikel joaten zen orduan arrastietan, deustura, hori filologia ikasten edo. Eta nik, autobusa eta trena ez ordaintzearren eta hori aurreratutearren, beti egoten nintzen Mikel noz etorriko, bera kotxean joateko. Eta zer da kontua, kotxera sartuaz batera, Mikel asteiatan zirikatzen eta bertso batzuk botaten. Ia nik erantzuteko kapaz nintzen edo nik bertsoren bat botateko kapaz izango banitzen edo. Eta kontua da ze, ni orduen gazte-gaztea oso timidoa eta bertsoetarako etorri gabea, etorri bakoa eta isilik gelditzen nintzen da berak barre aldarak egiten zituen. Baina horreitik, urrengoan kotxera sartzen nintzenean, hasten zen bertsoak botaten, ni zirikatu gurean. Eta holan egiten genduen, Deriotik deusture, hortik Santo Domingo paseute, 600 aretan bidaia, ezta? Hori da purtsu bat gogoan dauka horrek. Barre egiten bere gorputz guztia mugidu egiten zen, ezta? Eta barre hori kontagiosoa zen. Eta oso bertsozalea eta nik esan nuke berabe bertsolaria izan zela, ze askotan zenbet biderrez orduen inok egiten ezabana, mesan barruen bertsoak botatzen zituen, eta bertso polita ganera, ezta? Eta divulgaziorako eta zaletasuna sortarazteko horretan gaietan, gero euskara munduan hemen inguruan referentzia bat izan da eta maixu izan da, maixu lana. Berak igual jakin barik itxioan errastue handia izan da eta, zu baino